landuko dugun bigarren zentzua entzumena da. Garbitu beraz, belarri horiek eta adi egon. Zaratari txikienak ere balioa du eta. Ea asmatzen duzuen zerekin nabilen. Giltza. Goiaratxoa. Adi egon, ea asmatzen duzuen zeri dagokion hots bakoitza. Komuneko bomba. Hilero gailua. Zurrunga. Hona hemen mortxe berri bat. Txaloz egiten den mortxea. Kasu honetan, zeroak isiluneak izango dira, eta gainerako zenbakiak txalo kopurua. Ea zer ateratzen zaigun. Aurrera. Orain, gure ibiltari zaratatsua nondik dabilen antzemango dugu eta hari zuzenduko diogu burua. Nork deitu du? Hotsaren intentsitateari jarraikiz mugitu. Swing, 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 swing. Ikus dezagun gai zareten denbora neurtzeko. Gure lagunak 15 segunduz mugituko dira erritmo arin-arin bati jarraikiz. Orain gauza bera egingo dugu, baina erritmo geldo bati jarraikiz. Ikus dezagun, gai garen burrundararen erdian hotsak bereizteko. Aintzane, bilatu behar duzu, txapa.
Ondo. Orain, bilatuko duzu, edo bilatuko dituzu, makilak. Ekin.